Gabon familia eta udaleku zaleok. Hemen gara, 3. txandarekin batera, gure lehenengo Arantza newsean. Eta hasteko, zuzeneko konexioa egingo dugu Arantzako plazekin, bertan gertatzen ari denaren berri jasotzeko. Izaro, entzuten didazu? Zer moduz? Hemen gaude, Arantza Errezit jokoan, zuzen zuzenean, barruan, Kristolako anabaza dekogu hor eskuman, baina jendea ari da onge resistitzen gertetatzen. Uste dut, ez dutela irabaziko, hemen geratuko gara. Arantza Errezit! Txandako gazteak herria ezagutzeko aukera eduki dute. Eta nola ez, hortarako guk berezeki prestaututako altxorraren bila egiten ibili dira. Altxorrik ez, baina herriari buruzko informazio asko jaso dituzte. Besteak beste, Jaime Iturria alkateak dimisioa aurkeztu omen du. Eta horretaz ere, gure gazteengatik enteratu gara. Hemendik agur bero bat Jaime Iturriari. Hon hemen, goizeko irudia. Eta arratsaldearen berri eman aurretik, bagoaz beste zuzeneko konexio bat egitera Arantzako klaserekin. Hortza, entzuten diazu? Hemen kapi hartzen ja. Hauek ederrak hortik gadabiltza. Orain jasan edon! Ez dute lortu! Venga, a ver. ¡Capullas! Bueno. ¡Juntos! Goizean herria ezagutzeko parada izan badute, arratsaldean sormen lanari ekin diogu txandaz txanda egin dugun bezala. Ikusi nahi dituzue zelan sortzen dituzten klipak, hon hemen irudiak. Oh yes, tu le corps comme les gens avec chance, je les diable, on est devant les maintenant de ces journées où il y a rien de bon, rien que ma vie, t'aurais dû rester couché parce que ça c'est spécialement terme. Ça se dit écoute mon là, watch this! Autobusetik bera Zigarroa lurrean lauzotuz Eskailera goran dutzaren eta lontxan Eta orain zuzeneko konexio bat egingo dugu Garazirekin, jakiteko ea zea besti aukeratu dituzten oraingoan klipetara eramateko. Garazi, entzuten didazu? Koldo bai? Bai, Koldo, bai. Bueno, gaurko arratsaldean lan izugarri izan dugu, izan ere, gaur primizian aurkeztuko dizkizugu 3. txanda honetan Arantzan egingo diren 3 bideoklipen kantuak. Hasteko lehenengo taldeak zean gaixen azken diskako Ilunetan kantaren bideoklipa bat grabatuko dute. Ondoren gainera, biderteren erronka daukagu noski zenbakiak kantaren bideoklipa egin behar dugu. Eta bukatzeko, Kerobiaren zirepankaren itzaldi kartografikoa. Eta hau izan da guztia, familia. Horai, bagoa zoera, garaia da eta txintxoak izan, ez txintxoak ez. Gaiztoak izan eta musutxuak. Bihar arte, Gabon!